81 urte badia, Espainiako Gerra Zibila deiturikoa hasi zala eta ondorengo guztie etorri zala, eta iruditzen zitzaigun Aleiko udalan izenen, Aleiko herriari zor genion memoria historikoan inguruko ariketa bat egitea. Nahiz eta denbora asko pasan eta gian pixka behandu datorren. Eta legealdi hontako erronkatzat hartu genuen. Nola gai horien ingurun lan itxeuen eragileekin data bildu eta kasu honetan Arantza izan da. Eta behiekin batea nola baiteko liburutxo baten jasoko litzeken ariketa egitea eta gaur izango prozesu horren hasiera bezala aurkezpena. Bulego bat egongo da irikita, azaroan 3-tik abenduan hasierara, ostiraletan. Batez da gai honen inguruko testigantza jasotzeko, informazioa jasotzeko, interesa duen guztiek bertatik pasalko du eta era guztita kontaktuako telefonok eta egongo ez da epe tarte honetan ez da itxiko nolabait testigantza jasotzekoa, baina printzipioz hasiera bateako hori erabaki da bai. Gure lana hasieran da dokumento bilakaera bat, hainbat artxibotan, lokalak, estatala, militarrak eta bar, eta gero paraleloki egiten dugu beti, jarretzen dugu beti oroimen bulego bat, jendea tortzeko bere testigantza jasotzeko, bere oroimena, eta batzutan dokumentazio guztia ez dago artxibotan, baizik eta jendea dauka bere etxean eta argazkia, familiaren argazkia eta hori. Orduan, gure lana da bai historiko aldean, bai antropologiko aldean, haude bi rama hauek, eta azken fina helburua da hori jakitea zein ez sufritu zuen errepresioa eta liburu bat divulgatibo bat egitea. Hasieran 80 hamarkadatan frankismoko garaian tabu izan da, baina zorionez gaur egun pixkanaka irekitzen da gaia. Normalean gure tokiko ikerketak bukatzen dira liburu batekin. Azken fina helburua da baita ere divulgatzea emaitzak. Ez da bakarri emaitza armairu baten edo artxibo baten sartzea, baizik eta plazaratu eta jendea ezagutzeko zer gertatu zen eta zeinek sufritu zuten errepresio hori.